Keizo, bueno, bideoaren bitartez azalduko dut gorputzeko temperatura nola neurtzen den. Bueno, azteko aipatu barra dago, gorputzeko temperatura, ba, gorputzak sortu, prozesu kimiko desberdinen ondo sortutako beroaren eta gorputzak ingurunera erraiatzen duen beroaren arteko oreka dela. Bueno, gorputzeko temperatura hainbat lekutan neurtu daiteke, adibidez, ahoan, uzkian edo besapean. Baina kontuan izan behar dugu, uzkiko temperatura ahokoa baino 0,5 gradu baino altuagoa dela eta ahoko temperatura mesapekoa baino 0,5 gradu altuagoa. Bueno, gorputzeko temperatura neurtzeko termometroa erabiltzen da. Eta kasu honetan, ba, honako termometroa erabiliko dugu. Bueno, termometro honek hainbat atal ditu. Hasteko, atzetik ateratzen dugun zunda hau, eta gero, zunda honek ba, estalki bat dauka pazientez paziente aldatzen dena eta pazienten arteko higienea zaintzeko dena. Hau da, zunda berria hartu, pazientari neurketa egin eta zunda bota. Bueno, ziurtatu behar dugu termometroa besapean dagoela, ze kasunetan temperatura neurtuko dugu pazientaren besapean, eta horretarako pantailan gezi bat agertuko da, besapean dagoela adieraziz. Ikusten badugu gezia beste leku batean dagoela, adibidez ahoan, botoia presionatu eta gezia leku izatatuko da. Bestetik, ziurtatu behar dugu termometroa Celsiusen dagoela. Ta Fahrenheit dagoela ikusten badugu, beko botoia presionatuko dugu, Celsiusen dago, pazientaren ahozko behin informatua lortu behar dugu. Ta geroago, erizainak esku garbiketa egin beharko du. Prozedura honen zalantzarik izan ez gero, YouTubeen dagoen beste bideoa ikusi dezakezu. Ondoren, ba, prozedurarekin hasi aurretik oso garrantzitsua da pazientaren intimitatea zaintzea. Gero, ba, zunda aterako dugu, estalkia jarri eta ikusiko dugu pantaila piztu dela. Beraz, pazientaren eskua altxatu eta sartuko dugu zunda pazientaren besatzen. Pazientari eskatuko diogu besoa jaisteko eta itxarongo dugu pizkat. Bale, kasu honetan emaitza 36,8 gradukoa da. Beraz, bueno, ba, paziente honen temperatura normaltasun baloren artean egongo da. Temperatura 36 gradu baino baxuagoa bada, ba, pazienteak hipotermia izango du. Eta temperatura 37 gradutik 38 gradura artean badago, pazienteak febrikula izango du. Eta ja, 38 gradu baino gehiago badauka pazienteak, ba, honek sukar izango du.